gaituen krisi ekonomiko eta sozialari aurre egiteko murrizketa sozialen bidea jarraitzea da konponbidea. Bai, jakin ez, guk uste dugu edo defendatzen duguna zera da Espainian eta Euskadin aberastasun ugari dagoela eta gezurra da dirurik ez dagoela. Orduan, defendatzen duguna eta proposamentzen duguna da aberastasun birbanaketa. Eta arazoa da nor daukan dirua eta zertarako erabiltzen duen. Adibidez, bankuak salbatzeko, monopolioak eta enpresei diru laguntza emateko, eta ez gizartea edo herriari beharra betetzeko. Orduan, gure lehenengo proposamena hau da aberastasun birbanaketa. Adibidez, hemen Euskadin eta Espainia osoan monopolioak eta bankuek bakarrik 6,9% ordaintzen dutela. Pymek eta autonomoak 25%. Eta langile batek, adibidez, 15% artean ordaintzen du zuzeneko zergekin. Orduan, uste dugu sozietateen zerga igo behar dugula, baina enpresari monopolioi, bankuei eta monopoliei, enpresa handiei. Horrekin posible da langabeziarekin amaitzea eta ongizate estatua hobetzea eta ez murriztea egiten duten bezala. Gaur egun, green hiriburua duen Euskadi batek nola bermatuko du hizkuntzari dagokion greentasun? Guk uste dugu planeta hizkuntza bezala aberastasun bat da, ez? Orduan zaindu behar da. Eta Euskadin bi hizkuntza daude. Eta Euskara izan da gutxietsiko hizkuntza bat. Orduan babestu, garatu eta mantendu behar da. Eta horrela uste dugu. Gainera, Espainiako Bateratasun Komunistak adibidez, gure ideologian proposatzen dugula zera da hizkuntzan, publikoetan, hiru hizkuntza hauek, katalana, euskara eta galegoa, sisteman sartzea. Adibidez, katalana eta gaztelan eta galegoa jende guztia, Espainia guztian ikastea eta euskararekin gauza bera. Arlo politiko berri baten gaude, zein da bertan sakontzeko zuen proposamena? Guk uste dugu, ez gaude oso ziur arlo politiko berri batean gaudela. Hori esaten baduzue, Espainian eraso bat jasatzen ari delako FMI eta Berlinetik agian bai. Batez ere Espainia bigarren edo hirugarren dibisioera eramaten gaituztelako, ez? Ahotsik gabe egoteko, politika ahotsik gabe egoteko, eta arlo honetan. Espainiako lehenengo kongresuan, 1978an, onartu genuen autodeterminazioaren alde gaudela. Historikoki, zapalduta egon diren nazionalitateak eskubide hori daukatela, autodeterminazioa eskatzea. Baina arlo politiko demokratiko batean, guretzat arazoa ez da batez ere ze estatu mota behar dugula, baizik eta modeloa. Eta modeloan sartu behar dugu edo egokitu behar dugu sensibilitate guztiak. Espainian dauden sensibilitate guztiak.